Arratsaldeon eta mila esker ona hurbildu zareten hoi, gaurko eguraldiarekin hondartzak eta terraza freskoak eta garagardo hotzak bazter batera utzita, meritua daukazu egia esan eta saiatuko gera zuen sakrifizioaren parean egoten. Hasteko hitza emango diegu Aizpea Goenagari eta Mari Jolas Iregiri eta Donosti 2016ko Lorenari. Beren bueno, nik joan den egunean, hasi zenean, hasiera eman genionean jarduera hauei, pozez eman genien, eta eskerrak emanez, eskerrak etorri izanagatik, elkartzeagatik, eskerrak bereziki Arantxa Urreta Bizkaiari hemen gurera hurbiltzeagatik eta lan hau partekatzeko aukera emateagatik, itzultzaile guzti hauekin. Egin duten lana, 4 hilabete pasa dituzte batzuk, beste batzuk hilabete, egin duten lan sakonari eskerrak emanez, eta gure literaturarekiko zaletasun hori eskertu, bihotz-bihotzez. Egia da, hondartzan, bero gehiegi dago, beraz hemen hobeto gaude. Eta eskerrak egin duzuen lanagatik, ikusi zaituzteu sakon aritu zeatela lanean, eta seguru gaude emaitzak ikusiko direla eta jasoko ditugula. Eskerrak eman ere, Sarriona Indiak bidalitako testuei eta poemei eta lantzeko aukera izan duzuen eman dizuelako. Eta besterik gabe, Mari Jori pasako diotitza, zen nik uste dut ekitaldiarekin hasi egin beharko genukela. Eskerrak 2016-ri, eskerrak Eizieri eta eskerrak hurbildu zareten guztioi. Ez dugu gauza hundirik esango, ez dut esango gauza hundirik, ze beraiek aritu dira lanean, ordu piloa, beraiena da hitza, beraiena da emaitza. Baina beti bezala, itzultzaileak eskuzabal, oso eskuzabal, sortzaileare bai, hemen egonda, al pie del cañón, eta bueno, Joseba Serrionendiak bidali du, bai? Beraz, pospozik gaude, itzultzaileak ezinbesteko ditugu, Etxeparen Euskal Institutuak ez luke funtzionatuko, ezingo luke literatura sustatu, gurea kanpora ezagutzera eman, itzultzaileren gatik ez balitz. Eta behar ditugu, kanpoko itzultzaileak ona ekarri, eta hemengoak kanpora eraman, beraz, eskuzabaltasun hori benetan eskertzen dugu, itzultzaileen eskuzabaltasuna, bai? Eta lanarekiko atxekimentu erabatekoa. Orduan ez harritu, hondartzan jendea ongo da, baina itzultzaileekin zerbait antolatzen badezu, hemen daude. Hori, seguru. Lorena Montejori emango diotitza, ahotsa urratua du, baina 2016, hau da, egitasmoa Etxeparetik abiatu zen, guk Eizierekin hitzarmen bat dugu, aspalditik, gure devoziozko elkartea da, besteak beste. Orduan, hemendik atea zen, baina 2016 finantziatu zuen eta bere egin zuen egitasmoa. Orduan, eurengatik ez balitz izan, ezingo genuken hau aurrera eraman. Orduan, Lorenari labur bada ere zerbait, zure presentzia eskertu, lehenengo gauza, eta esan zazu zerbait, Maitia. Bueno, gutxi duen bezala hotza pizka bat urretu daukat, eta esango dudana, izango da errepikatzea beraik esandakoa, eskerrak, eman, Etxepare Institutuari, azteko proiektu honetan parte hartzeko aukera emateagatik, torri zirenetik ni ez nengoen gara hortan, aurkeztu zenean, eta pozik hartu nuen gero legatua edo, eskerrak ere Eiziei egindako lanangatik, eta garatu duen programangatik, eta egindako lan ederrangatik, eta eskerrak batez ere itzultzaile guztiei, egonaldietan parte hartu duzu guztioi, badakigu esfortzu handia edo ahalegin handia eskatu dizuegula, eta asko baloratzen degula, eta azpimarratu nahi degula hori, esan diela batzuentzako 6 hilabete, beste batzuentzako hilabete bat, baino oso intentsoa, eta eskerrak ematea egindako esfortzu horrengatik, eta eskerrak ere egileei, Arantzari eta Sarriona Indiari, Arantza hemen dagoela, eta egindako lana, orain ikusi izango dugula emaitza horiek edo, eta posten gaituela ere proiektu honen parte izatea. Eskerrik asko. Beraz, eurena da hitza, Itziar. Mi esker. Mi esker zuei, bai. Saiatuko gera orduan mintegia ze izan den eta zer eman duen pixka bat azaltzen. Esan duten bezala, beraiek ikusi gaituzte egunez egun, hor kristalaren bestaldetik pasaeran,
nola egon garan hemen lanean, eta egia esan ordu hauetan, bueno, kontu asko azaleratu dira, hausnarketa asko, ideia asko, eta bueno, zaila da, hainbeste informazioaren artean nola baiteko sintesi bat egitea, baina saiatuko gera denon artean horretan, ez da? Bueno, idazlea itzultzaileen mintegian. Horrela du izena, aurten idazleak itzultzaileen mintegian. Urtero, inpresio daukat gauza bera esan ez hasten garela, aurkezpen hau egiten. Hasten gara esaten, aurtengo edizioa berezia izan da oso. Eta hala izaten da, bereziak izaten dira edizio guztiak, beti izaten baita mintegia oso emankorra eta oso pizgarria. Baina aurten egia da badituela mintegi honek bereizgarri batzuk, ez? Hasteko esan duten bezala, Donostia 2016 eta Etxepareren egitasmo zabal baten barruan txertatu da, itzultzaile berriak programan. Eta, dagoeneko azaldu dute, 8 itzultzaile etorri dira programa honen barruan. 8 horietatik 4 egonaldi luze bat egin dute Zornotzako barnetegian euskara ikastera etorrita hutsetik. Eta beste 4 bazuten dagoeneko euskara ezagutza nahikoa eta hilabete bateko egonaldi laburra egin dute. Gurekin ditugu 8 itzultzaileetatik 7 batek ezin izan baitu gelditu. Orduan, izendatuko ditut izenez 2 arrazoirengatik. Batetik, hainbeste denboraren buruan, familiarteko bezala eginda gaudelako, eta bestetik, abizen hoiek ahoskatzen ez nezelako aso hartzen. Orduan, beraz, gurekin ditugu Laura, Lituaniakoa, Marilyn, Estoniakoa, Lenka, Txekiar Errepublikakoa, Karina, Errusiakoa, Barbara, Esloveniakoa, Kasia, Poloniakoa, eta Marilla, Bulgariakoa. Hauek dira berriz, beraz, gure itzultzaile berriak, baina berriak euskararentzat. Ze eskarmentu handikoak baitira, bakoitza bere hizkuntzatan itzultzaile moduan, gero ikusiko duzuenez, ezta? Bueno, hilabete hauetan, itzultzaile hauek ere bat murgildu dira gure euskal mundu honetan, eta atsedenik gabe aritu dira batean eta bestean, eta egon dira institutuetan, eskola batzuetan, letren fakultatean, irakurraldietan, liburuaren egunetan, literaturian, batetik bestera ibili ditugu eta ez diegu atseden handirik hartzen utzi. Eta beldur barik esan dezakegu ondo hornituta bueltatuko direla beren etxera ezagutzaz eta tresnaz euskal letren enbaxadore izateko norbere herrialdean. Beste bereizgarri bat, aurtengo edizioan esan duten bezala, 2 idazle gonbidatu izan ditugu. Arantxa Orreta Bizkaia, gurekin izan dugu egun hauetan, izugarrizko pazientziaz, azalpen luzeak eta sakonak emanez, eta itzultzaileok askotan izaten ditugun, zalantza eta galdera zorrotzoiei erantzuten, ezta? Eta Joseba Sarrionandia ere bai gurekin izan dugu, ordenagailuaren beste alde horretan, ezta? Eta hark ere bidali dizkigu testuak, bidali dizkigu gure erantzunei, galderei erantzunak, eta hor egon da. Horrez gain, mintegian beste gonbidatu batzuk ere izan ditugu, batzuk aipatuko ditut, adibidez, Miren Ibarluzeak, gure 2 idazle gonbidatuen itzulpenarekiko jarrera azaldu digu, horri buruzko azterlan bat egin baitzuen, eta kontu oso interesgarriak azaluratu ziren hortik. Aiora Jaka ere bai izan genuen, bideo bidez, Quebec iparraldean bai dago Inuit eta Krien artean, baina han bideo bat grabatu zuen Joseba Sarrionandiaren itzultzaile jardunaz, bere itzulpen, sasi itzulpen eta apokrifoei buruz gauza bitxi ugari kontatu zizkigun, oso interesgarriak. Horiken batera, Iñaki Inurrieta eta Eba Linazasoro itzultzaileak ere izan ditugu, haiek itzulita bai dituzte dagoeneko, guk mintegian izan ditugun laginak gaztelaniara. Guztion artean egia esan nahiko hausnarketa interesgarriak jarri ditugun bai gainean, eta modu batean edo bestean saiatu gera biltzen, eta behar bezala elaboratzeko denbora baten ostean argitaratuko ditugu behar bezala.
Bestela, behar bada jakingo duzue, baina horratzean ordenagailuarekin lanean jotake ari den Garazi Arrulak kronikak egin ditu, mintegian, egunez egun, eta dagoeneko ez badituzue irakurritzazue, ze mintegian gure ondoan iserita bazen bezala izango da, kronika horiek irakurtzen badituzue. Orain, gustatuko litzaidake mintegi kideei galdetzea, ze inpresio izan duten, nola bizi izan duten bakoitzak mintegia. Eta hasteko Arantxa Urretabizkaiari eman nahi nioke hitza. Eta ez dakit horretaz nola ikusi izango duzun, baina edizio honetan idazle gehienek beti aipatzen dute irudi bat, disekzioa eta autopsia eta horrelakoak aipatzen dituzte, itzultzaileen analisi zorrotz hori nolabait izendatzeko. Hani galdetu nahi nioke horren besterako ote den. Ez da erraxa ni mintzea, neske oso zaildua nagota. Nik batez ere poza sentitu dut. Mendetan, komentatu gendun mintegian, lehenengo liburu argitaratu zenetik 20. mendearen azkenera arte, euskeraz idatzitako liburuak, gure aurrak eta gazteak eskolan ikasten dituzten liburuak ez dira beste hizkuntzetara itzuli. Eta orain bai, orain gure liburu batzuk zabaltzen dira euskeratik kanpo, eta niri hori mirari bat iruditzen zait oraindik ere, zait gauza arrunta iruditzen. Orduan, mintegian parte hartzea, da nola hala mirari horretan parte hartzea. Orduan, batzutan egin dizkidaten galderak, iruditu zaizkit, momentu batzutan aurrak egiten dituztenak, ez? Erantzunik ez dutenak. Eta hau zergatik, argatik, eta hau zergatik, ez? Zentzu horretan. Baina nire sensazioa izan da gehiago festa batean parte hartu izana, eta ez disekzioarena. Gero gainera, Etxekondria gobernatu gaitu modu goxo eta zorrotzean, bi gauzak lotu daitezkenek ez, baina berak lotzen ditu. Orduan ez denik sufrimendurik izan. Pozten naiz, orduan hemendik aurrera autopsiak eta disekzioak bazter batera utzi eta festak aipatuko ditugu itzultzaileen jarduna deskribatzeko. Gehiago gustatzen zait. Oso ondo, mila esker Arantxa. Joseba Sarrenaindiari ere eskatu diogu, nolabait bere inpresioak edo mintegia nola bizi izan duen ordenagailuaren beste alde horretatik, eta horri erantzuteko testu bat bidali digu. Eta Garazi Arrulari eskatuko diogu hurbiltzeko ona mesedez eta testu hori irakurtzeko. Nik eskerrak eman nahi dizkizuet itzultzaileoi. Eskerrak batez ere, hizkuntza eta kultura desberdiniko jendearen artean zubilana egiteagatik. Baina zubilan hori modu tolesgabe batean egin daiteke, ala modu kontziente batekin, hizkuntzaren eta arazoen konplexutasuna hartuta. Eta Garaziren kronika derrak irakurrita konturatu naiz, zuek tolesduren bila jardun duzuela. Ikusi dut, testuetako detaile txikien zehaztasunaz eztabaidatu duzuela, adibidez, urdina hitzaren korrespondentziaz. Eta gainera, gai orokor abstraktuenez ere trukatu dituzuela iritziak. Adibidez, zer da askatasuna? Galdera ikusi dut idatzita, eta begiek ezin izan ditut itxi minutu batzuetan. Alde horretatik, eskerrak hitz egokiak bilatzen eta argitzen egin duzuen ahalegin bereziagatik. Albert Camusek esan zuen, eta beste askok ere esan dute, gauzak gaizki izendatzeak ugaldu egiten duela munduko zoritxarra. Orduan, hitzen egokitasunarekin eta argitasunarekin mundu zoriontsuago baten aldeariko ginateke. Itzultzaileok eta idazleok suerte handia dugu, gure lana ondo egiteak munduko zoriona gehituko duela jakinda. Ofizio gehienetako jendeak ez du halako esperantzarik. Hamburguesa fabrikanteak, militarrak edo telebistako aurkezleak ez du bere lanaren ondorioei buruzko halako itxaropenik. Zenbat eta hamburguesa fabrikante hobea izan, agian kalteago munduarentzat. Hizkera ez da komunikabide hutsa, baizik eta ezagumen eta elkartasun bide bat. Nik horixe sentitu dut bilera horretatik heldu zaizkidan berrietan.
Eskerrak itzultzaileen bilera honen antolatzaileei, Itziarri bereziki, lagun urrun honekin izan duen abegi eta pazientziagatik. Eskerrik asko eta ondo ibili. Oso ondo. Eskerrik asko hemendik ere Josebari. Bueno. Zaila gaitezen orain, itzulpen lan horretatik ari batzuk nabarmentzen. Eta itzultzaile egingo dizkiet orain galdera batzuk. Barbara, Laura, Karina, zuek Joseba Sarrionandiaren 12 poema itzuli dituzue bakoitzak zuen hizkuntzetara. Hiruren artean, saiatu zaitezte mesedez, itzulpen lan horretatik eta poema horietatik azpimarragarriena adierazten. Zer izan da zuentzat interesgarriena, deigarriena, aipagarriena? Arratsaldeon, pues, bueno, estábamos, yo creo que bastante conforme con que en realidad se trata de una poesía que, por un lado, es universal. O sea, Joseba Sarrionandia tiene una poesía muy visual, con unas metáforas muy fuertes. Y esto es lo que puede transmitirse a todas las lenguas del mundo, creo, ¿no? Porque es universal. Y luego, también se caracteriza por algo muy específico que, bueno, por supuesto es su lengua, refleja mucho la realidad del País Vasco y mucho la literatura vasca. Hay muchísima referencia en él de su legado cultural, y entonces esto es algo muy específico y también algo muy particular que cuesta traducirlo, pasarlo a otra lengua, ¿no? Yo quería añadir que la obra de Joseba Sarrionandia abunda de una diversidad de alusiones también al patrimonio mundial, histórico, social, cultural, y en este sentido su obra destaca con la consonancia del destino del pueblo vasco, con por ejemplo, la Comuna de París, con el movimiento de indigenismo. Así que al traducir los poemas de Joseba a nuestras lenguas, transmitimos no solo el pensamiento de un autor, sino el ambiente vasco estrechamente vinculado con el mundo entero. Y es que Karina. Laura. Bueno, yo solamente quiero repetir en otras palabras lo que dijeron mis colegas, que la poesía de Sarrionandia es tan fuerte que transgresa las diferencias culturales de los países e incluso de los idiomas, y que después de la estancia de 6 meses uno se atreve a traducir la poesía de un poeta de tanto nivel. Quiere decir que el poeta se expresa con una claridad tremenda. Mila esker. Bueno. Gaztelaniaz mintzatu zaizkigu, oraindik ere ez baitira konfiantza sentitzen euskaraz hitz egiteko. Oso ondo. Lenka eta Merilin, zuek Kasia eta Mariarekin batera kuaderno gorria izan duzue langai. Esaiguzue, zuek zer azpimarratuko zenuketen zuetako bakoitzak obraz beraz eta itzulpen lanaz. Merilin? Eskerrik asko. Para mí era la primera vez que participé en un taller de traducción con la autora y con otras traductoras de otros países, y era muy interesante en 2 sentidos. Por un lado, el taller era para mí como un espejo múltiple que reflejaba mi propia lengua. Una reflexión sobre estonio
en el contexto de otras lenguas europeas. Y eso gracias a mis colegas traductoras. Y por otro lado, trabajábamos con la autora del texto. No resolvía solamente nuestras dudas lingüísticas, sino nos explicó también el contexto cultural en que surgió su obra. Muchas gracias, eskerrik asko, era muy interesante. Arratsaldeon, ni hitz egingo dut euskaraz, baina barkamena eskatuko dizuet, zeren nire euskara ez da ona. Baina nik errepikatzen dut gutxi gora bera Merilden hitzak, zeren niretzat baita ere aukera oso polita zen idazlearekin hitz egiteko aukera zuzenean izan dugu. Zeren Arantxarekin eta gure artean zalantza konsultatu izango dugu, eta adibidez sortu dira hitzak ama, baseri, ikastola, alpretak, iparalde edo rom edo olako zerbait, zeren gure hizkuntzan ez dago hitza horriek, orduan nola egingo dugu horrekin, eta zer da berarentzat adibidez ama, zer pentsumentuarekin idatzi zuen bere obra hori, orduan hori nahi nuen ezen. Mila esker, Lenka. Maria, zure ustez, zenolako harrera izango luke kuaderno gorriak Bulgarian adibidez? Nola hartuko dute Bulgariako irakurleek kuaderno gorria? Felizmente yo creo que el público lector búlgaro no va a tener dificultades en comprender naturalmente, pero para que llegue muy de cerca esta obra, porque es una obra universal en el sentido de que el gran drama de la protagonista, que es la entrega a la militancia, una causa, y el impacto que tiene eso en su vida personal, las consecuencias, en este caso dramáticas, de la separación, que es la separación con los hijos. Pero, y esto, primero porque la obra está escrita en una forma tal que puede llegar muy de cerca al público búlgaro. Bueno, de la labor del traductor no vamos a hablar porque no va a ser modesto, pero claro que también influye. Pero por otro lado también porque la mujer búlgara tiene tradición en la militancia, tanto en tiempos de luchas como en tiempos de más tranquilos, más serenos, cuando la lucha también continúa, porque la lucha de la mujer nunca se acaba. En el campo social, personal, profesional, etc. Y además quería destacar que, bueno, algo que también es obvio, que la posibilidad de conocer personalmente al autor de una obra y de obtener impresiones o de acercarse hasta cierto punto, naturalmente, humanamente, es también muy importante para el trabajo del traductor. Mila esker. Hemen esandako ez gain, beste, hausnarketa interesgarri batzuk ere izan ditugu. Batez ere, kuaderno gorriarekin lotuta, hainbatetan aipatu dugu, Arantxaren estiloaren bereizgarri bat, ez da? Argi ikusi genuen, eta berak azaldu zigulako, bere idazkerak, kontzienteki bilatzen duela, bere buruarekiko atentziorik ez deitzea. Berak istorio bat kontatu nahi du, ez du nahi hizkuntzarekiko arretarik deitu. Eta orduak eman ditugu horren gainean hitz egiten hori nola eraman ote dezakegu bakoitzak bere literatur sistemara. Nola egokitu ote genezakeen estilo hori bakoitzaren herrialdeko irakurleak aintzat hartuta. Horrelako hausnarketa ugari egin ditugu eta utziko ditugu pixkat pausatzen hausnarketa horiek eta emango diegu gero hemendik egun edo aste batzuetara forma eta ikusiko dugu nola. Hala ere, mintegiaz aparte, esan dugun bezala, itzultzaile hauen esperientzia haratago doa
Eta orain, jakin nahi nuke, bueno, hitz batzutan nola bizi izan duten pixka bat esperientzia orokorrean, ez mintegia bakarrik, baizik eta hemen gure artean izan duten egonaldia. Barbara eta Kasia, hitz batzuk mesedez, zer azpimarratuko zenuteke zuek ez mintegiaz bakarrik, baizik eta esperientzia osoaz, itzultzaile berriak programaz? Pues cada una de nosotras hemos venido aquí con nuestro bagaje personal, ¿no? Eta nirea literatura da. He estado aquí varias veces, baina orain Euskaldunaren errealitatea hobeto ezagutzen dut. Esta para mí ha sido una experiencia única, tanto a nivel profesional como personal, ya que me ha permitido establecer distintos tipos de diálogo conmigo misma y con el entorno, y sobre todo con la literatura, los autores, los traductores y sobre todo con las traductoras. Nirentzat, lantegi hau gozada bat izan da, eskerrik asko Itziar, eta orantza ere bai, ha sido una cereza en la tarta que pone el punto final. Es una expresión muy eslovena y hoy hemos hablado mucho de las cerezas, aunque en realidad no es, o sea, no es ningún final. Bidea bukatu da, orain bidaia hasiko da, Georgi Lukácsek esan bezala. Pues ahora yo creo que vamos a tener mucho tiempo, ya ha llegado tiempo para empezar a hablar pensar de proyectos nuevos, sobre todo los que están relacionados con nuestra estancia aquí. Zer itzuliko, nola euskaraz segiko, zer egiratituko. Pues yo, esloveniara, a ver si lo pronuncio bien, erdi, euskal dunduta, itzuliko naiz. Orduan, zuen kultura ez da zuena bakarrik, gurea ere bada. Yo, en cambio, vine aquí por primera vez y con poco conocimiento de la cultura, historia y literatura vasca, y seguramente muy poco conocimiento de euskera. Pero después de estos 6 meses de nuestra estancia aquí, con un programa muy rico en aprender, en leer y encontrar con la gente, yo puedo decir que, como es mi experiencia personal, que esta mañana me desperté con la sensación que estos 6 meses estaba llenándome con la cultura vasca, con euskera, con la gente de aquí, con la historia y con toda esa experiencia. Y en fin, en este último día de nuestro trabajo, yo sentí que tragué un poquito de eso. Y ahora, para dirigir, para elaborar esa experiencia en mi futura vida personal y profesional. Entonces, a ver qué me espera y qué espera a todas nosotras. Gracias. María, nahi duzu zerbait gehitu? Creo que me dan la palabra por ser muy habladora. Yo creo que ha sido una gran experiencia para muchas de nosotras, para todas nosotras, aunque nadie me ha mandado a hablar en nombre de todos, pero la mayoría venimos con poco conocimiento, poco conocimiento del país. No debimos haber venido así, debimos habernos preparado un poquito más, porque también cuando uno llega sabiendo poco, hay cierto choque, ¿no? La sorpresa que se lleva uno, pero ha sido unos años de vivencias muy fuertes. El euskera no digamos qué vivencia es, que es una vivencia muy fuerte estudiar euskera, pero también estar en el medio,
porque vivimos en un Barnetegui, o sea, que estuvimos internas con gente de distintos pueblos, compartiendo todos ahí sus problemas, sus luchas con el estudio. Pero qué duda cabe que esto cambiará nuestras vidas. Es así. Mi esker. Arantxa, ez dakitzuk zerbait gehitu nahi zunuken? Ez, nik azken galdera zuri egin nahi dizut. Bueno, orain gertutik ezagutu duzu itzultzaion jarduna, aldatu alda zuri iritzia. Orain zer daukazu, lehen baino konfiantza handiagoa ala txikiagoa itzultzaioengan? Goizean Inurrietak esan du, nik hasieratik esan niola, nire lana zure eskutan uzten dut, zu zera profesionala eta zutaz filatzen naiz. Eta hori pentsatzen nuen dela 18 urte gogoratu du berak, orain gero eta gehiago. Nik beti pentsatu izan dut, hizkuntza bat jakitea ez dela nahiko itzultzaile izateko, itzultzaile ofizio zail bat dela. Eta nire errespeto guztia itzultzaileentzat. Eskerrik asko. Oso ondo. Bueno, onaino mintegiaz eta itzultzaile berriak programaz kontatu nahi genizuena, baina orain mintegiak eman dituen fruitoetako batzuk erakutsi nahi genituzke. Eta orduan, irakurketa elean iztun bat egingo dugu. Eta lehenik Joseba Sarnaindiaren poema batzuk irakurriko ditugu, euskeraz, eslovenieraz, errusieraz eta lituanieraz. Ondoren, kuaderno gorriaren paragrafo batzuk, euskeraz, gaztelaniaz, txekieraz, polonieraz, bulgarieraz, errusieraz eta estonieraz. Eta hori guztia, Xabi Strubelen musikaz lagunduta. Arantxarentzat sorpresa bat daukagu, atzo agindu genion, sorpresa txiki bat emango geniola. Eta galdetu zigunia dantza egin beharrote zuen. Eta guk, egia esan zalantzarekin utzi genuen. Baina ez da hori sorpresa. Arantxa, sorpresa bada, Xabi Strubelek kantu bat sortu duela, kuaderno gorrian oinarrituta, propio zuretzat. Osando, orduan, eixerita bingo dugu irakurraldia. Bakoitzak mikrofonoa pasata. Iluntasuna neurtzen. Argia amatatzen denean, ustekabean, ez dugu zerra txiki. Ez nora jo, ez zer egin, argi esateko, ilunetan gaude. Egoera tristea da, baina onuragarria ere bai, behar bada, zeo zelan. Это грустное состояние, но иногда оно бывает полезно. В том смысле, что исчезает самоуверенность, которую мы обычно ощущаем в знакомой обстановке. Обнажаются наше врожденное одиночество и беззащитность. Когда вдруг гаснет свет, я делаю эту оговорку, потому что это всегда случается неожиданно, как авария. Мы осознаем, что наши возможности зависят от гидроэлектростанции. Наши желания тянутся по проводам от столба к столбу. Наша уверенность становится такой хрупкой, как вольфрамовая нить электрической лампочки. И тогда в потемках мы превращаемся в напуганных детей. Если гаснет свет, нам тяжело возобновить прерванную беседу. Несмотря на темноту, все остается прежним, или, по крайней мере, должно оставаться таковым, но когда гаснет свет, ты тоже замолкаешь или меняешь тему разговора. И пока из шкафа не достанут и не запалят старую коптилку, очевидное будет казаться тебе неразличимым, и ты будешь передвигаться на ощупь. Eskerrak ilunpeak ditugula, argirik oraindik ez badugu. Ilunetan bizitzen ikasi arte, ez baitugu argi bizitzen jakingo. Amodio porroto poema. Amodio poemarik xamurrena izkiriatu nahi nizuke, poeta erromantikoen xalotasun eta errugabeziarekin. Če bi bile tvoje noge zelo dolge in moje tako dolge kot tvoje, bi napisal, da se pod mizo najine noge podaljšujejo, ko jih prekrižava. Ene atzamarrak, zure larru aukituz gero, pospolo antzera izekiko lirateke. Mundua arrisku larrian jarriko genuke, gure besarkadagatik ikaratzan, ez dakitzen barritxer eskalan. Pridi in pospni se po steni kot bršljan.
Pridi kot val, ki pljuskne na palubo. Pridi kot nevihta, ki premaga sušo v puščavi. Pridi in besede bodo meso postale. Naj jo zalotajo enega z drugim. Horrelako poema zoli bat eginen izuke, baina zer laburra den lirikarena. Leioa zabaltzean, zeldara, zure ordez, errealitatea sartzen zait, altzairuzko atzaparrekin, garrasika. Mundua zabala eta arrotza da. Ez dizuet esango zelan iritsi nintzen hiritik, 4 edo 5 ordutara, mendi bizkarrean egurrez eta ostoz eraikitako eskola hartaraino. Ailegatu nintzen eta albotik pasatu behar nuen arren, basoaren bestaldera bainindoan, jakin minez galditu nintzen eta aurretik, ahotso zen entzuten. Mundua zabala eta arrotza da, zioen maisuak, liburu bat eskuetan zabalik. Pro pusiau praviras duris, mačiau jį stovintį, tiesų tarpą vaikų ir diktuojantį. Pasaulis platus ir svetimas yra, pakartojo. O vaikai galvas nuleidę popierių pieštukai stipriai brėždami ėmė rašyti. Mundua. Maisuak silabak larriduraz iraunarazi zituen, gehitzeko. Za, ba, la, ta. Gero boz azpainetan zintzilik eutxi ondoren bukatzeko arrotza da. Umeen begi ilunei begira egon ondoren, maisuak, isialdia eginda, kaligrafiaren garrantziaz pimarratuz bezala errepikatu zuen. Pasaulis platus, tęsdamas žodžius, ir svetimas yra. Galiausiai padaręs trumpą pauzę skambiai ištarė, pasaulis platus ir, o visi vaikai pakėlė akis nuo popieriaus sušuko, svetimas yra. Harriak eta herriak. Munduan bada bazter bat, ez genuen guk, sortu orduk hautatu. Gure herria erizten duguna. Eta mundu guztia da gurea, gure herria geurea bada. Baina guk, harri bustiak sartu genituen gure boltsillo zulatuetara. Мы не исполнили нашего извечного долга. Смерти и расстояния приумножились в этом мире, который 6000 раз больше нашей обкорнанной по границам страны. Mugetan, Egi Guzo, aduaneroak nun datarrakaren eta noruntz zen galdetuz gero, gure harri bustiak erakusten dizkiogu. Ezen eta harriak ditugu. Harri hau, uharri hau ikusten duzu, halakoa zen gure etxea. Мы – межевщики нигдешних участков, картографы земель, которых нет. Блуждая в поисках наших следов, мы заполняем настоящее прошлым. Помнишь ли ты утраченную нами родину? Harriak ditugu baina ez dugu herririk. Harriak ditugu boltsillo zulatuetan, eta ez dugu inon eraikiko betirako etxerik. Baina harriak ederragoak aldira Baharresian. Gure begiek. Saiatuko naiz ez kantatzen. Gure begiek ez duten malko isurtzeko gogorik, denik eta bizitza bakarra bizi dutelako. Entzun, astiro doa denbora, idigorrien gurdi hori. Poglej, urni kazalci so vse bolj zarjaveli. Koliko stvari smo v življenju pustili ob robu poti ali na dnu sivega jezera in kolikokrat smo se izgubili v megli z vrabci, ki sanjajo, da bodo divji petelini. Basoia izateko ametsetan dabiltzan kurloiekin. Naše želje so le še zapuščena gnezda v naših srcih.
Sonce je šibko kolo. Ez entzun, ez begiratu, ez pentsatu gehiago, bizitza hau bakarra delako. Da ga ne bi izgubili, da ne bi teklo in da ga ne bi čutili, bi bili radi kot kamen na tem mestu, kjer se križata stoletje in trenutek, le točka v tej domovini, ki se imenuje daleč. Lekua besterik ez izan, urran deritzana berrian. Poesia hilda dago, baina ez naiz ni izan. Nire atzen markak aurkituko dituzue behar bada gorpuaren gainean. Ni badazpada inguratu naiz, hilotza oraindik hilgabe zegoelakoan. Eskuak gainean harrapatu nauzue, baina berpizten entxatu naizelako. Ni heldu naizenerako, ez zuen jadako neorterik, azken atxetan zegoen apika. Poesia hilda dago, baina ez naiz ni izan. Tiesa, kartais žaisdavau tarp mano kojų, bet niekada nenorėjau būti poetas. Kas sakosi mane matęs? Aš tik vos pro šalį ėjau. Nežinau, kas numarino. Man priartėjus, žmonėms apsupus, buvo jau mirus. Greičiausiai bus užsmaugęs kurs nors poetu besivadinantis. Poezija mirė, bet tai ne mano kaltė. Kodėl norit mane įkalinti? Tai ne mano kaltė. O be to kalėjimai man nepatinka. Ir bent jau atneškit senų laikraščių pridengti kūnui. Zela neortziko duzue gainera. Poesia ez da gerozi ondoa tauto horretan kabitzen. Poesia hilda dago, baina ez naiz ni izan. Lelo lirelo iba lelo, lelo bazara lero bam. Mi esker, orain Xabi Estrabelen kantu bat entzungo dugu. Propostas para o definizado do exilio. Joseba Serrionaindiak idatzitako poema bat, dakizuenez ziurrenik, portugesez. Eta bitxikeria bat, galdetu genion, zergaitik idatzi ote zuen zuzenean portugesez. Eta gutxi gora bera erantzun zigun, bueno, portugesa gustatzen zaidalako, eta batez ere euskal idazleei galdetzen zailako zergatik ez duten gaztelaniaz idazten. Aurrera izan. Disko bat egin eren 2008an, eta hartu genituen poema desberdinak. 2008an zurarekin egin genuen disko bat, eta erabili genituen bere hitz pare bat, eta hau da propuestas para o definizado de exilio, eta justu nitz egiten du deserriari buruz denbora guztian, ez? Exílio é país que esmorece além do horizonte. Exílio é passear em ruas povoadas de folhas mortas. Exílio é olhar estações de trilhas mofentas por onde passam locomotivas de inícios de século. Exílio é descansar ao lado de um relógio de parede. De um relógio de parede.
incento com muita borra. Exílio é se esconder num armário com medo de que alguém o abra e com medo de que ninguém o abra nunca mais. Mila esker, Xabi. Eta orain, kuaderno gorriaren txanda. Ez nituen nire indarrak ondo neurtu. Ez, baina ez da etzaiarenak ere. Eta orain bai, orain bat-batean sartu behar dut punturik zailenean. Ordu bete falta zait edo gelditzen zait gaurko aukera aprobetxatu nahi badut. Beraz, beldurraren beldurrez luzamendutan ibili ondoren, itsaso hotzera buruz salto egiten duenaren antzera, guri egin zigutenaren atarian sartuko naiz. Hasi berria zen otsaila eta neguak betiko zirudien gure artean, lurrak eguzkirako bidea astu izan balu bezala. Bakarrik nengoen etxean gripe antzeko zerbaitek jota. Zuek ikastolan, aita Madrilen, noizean behin egiten zituen ikastaro horietako batean. Goiz erdia zen abisua jaso nuenean eta ohean banegoen ere, zalantzarik gabe bete nuen agindua. Minutu batean kalean negoen, anorakaren txanoa jantzita, poltza bizkarretik zintzilik. Eta ez naiz sekula itzuli. Potem obeszłam łóżko dookoła i podeszłam do ciebie, Beniat. Wyjęłam ci palec z ust i wzięłam cię na ręce. Nie mogłam już wtedy tego robić z Miren. Twoje ciałko było cieplutkie, ale nie jak u dziecka z gorączką, nie. Raczej sugerowało, żeby delikatniej cię objąć. Być może to ciepło mocniej odcisnęło mi się w pamięci. Całowałam cię, czując krąg ciepła między nosem a brodą. Wiele razy myślałam, że to być może jest dusza, życie lub miłość. Ciepło, którego nigdy potem już nie poczułam. Odkąd was straciłam, nie chciałam dotykać żadnego innego dziecka. Patrzyłam na dzieci, pytałam, ile mają lat, ale ich nie dotykałam. Durante estos años he imaginado muchas veces que, si metiera un mensaje en una botella, el mar lo llevaría hasta vosotros, al menos hasta ti, Miren, pues si algo te ha quedado de la niñez, eso ha de ser el mar. He arrojado cientos de botellas, sin haber arrojado ninguna en realidad. Después pensaba que mi mensaje había llegado a una playa cálida y extensa, y que allí se quedaba, esperándoos. Otras veces el cristal se rompía en 1000 pedazos contra las rocas, y el mensaje se perdía en el agua. Přemýšlí, že si bude muset brzo přezout boty. Nemůže to udělat před kavárnou, ale necítí se na to, aby šla dlouhou dobu v těch hrozných botách na podpacích. Když se ulice začne zaplňovat obchody, sundá si pláštěnky tak, jak to dělávali její sestřenice a bratranci ze statku, když jako malí chodívali na mši do města. Uvědomí si, že se nyní kouká na chodník z větší výšky a že je více narovnaná. Podívá se do zrcadla, které jí nabídne obchod s oblečením, aby se ujistila, že jí vlny padají tam, kam mají. Když je za 10 minut 7, napadne jí, že by se měla zeptat, kde je kavárna Golden. Ale než to stačí udělat, uvidí skoro na nejvzdálenějším bodě svého obzoru svítit velkým písmem červeně neonový název Golden. Mees ütleb, et püsti tõusnud pööravad nad paremale. Nii nad teevadki ja peagi jõuavad nad rahva sekka. Siis võtab mees peenete liigutustega käsivarel rippuva jaki taskus paksu ümbriku ja annab selle Ellile, kes selle oma kotti pistab. Mõned sammud edasi sirutab mees talle käe ja kaob ühte vasakpoolsesse tänavasse. El seisab mõned sekundid paigal. Tema ümber sagivad igas suunas inimesed. Neetud kingad teevad talle valu, kuid ta tahaks sealsamas jooksu pista. Por favor,
Ten cuidado al ponerte en contacto con los niños. Ten cuidado con el padre que los raptó. Y cuidado sobre todo con ellos. Tal vez me han olvidado o les han dicho que he muerto. Utiliza con ellos el instinto que siempre has empleado conmigo y las palabras vendrán por sí solas. Explícales cómo vivo y por qué lucho. Diles que tú me ayudarás a llegar a ellos, que no voy a perderlos por segunda vez, que el ladrón tiene de qué preocuparse. Mejor no menciones la palabra ladrón, ni digas nada contra su padre para que no se asusten. Llega hasta ellos y entrégales el cuaderno y el prólogo que te envío junto con esta carta. Эл садится прямо на площадке, сжав голову руками. Она ошеломлена и растеряна в большей степени, чем когда у нее исчез чемодан. Она думает, что труд этих 2 недель оказался совершенно бесполезным, что она лишь впустую потратила время. Через какое-то время она встает и пускается бежать вниз по лестнице, совершенно не понимая, куда ей отправиться. Сев в машину, она с трудом сдерживает слезы и думает, что мексиканец – это единственное ее спасение. Он понимает, что с выходными он ничего сделать не сможет, но ей так нужно питать хоть толику надежды, что кто-нибудь ей поможет. Прежде чем запустить мотор, она вдруг думает, что дети вернутся в школу в четверг, и что у нее еще есть пятница, что снять репортаж. Эл выходит из машины и звонит мексиканцу. Его нет на месте, но он скоро вернется. Она оставляет для него сообщение. Вечером она позвонит ему в гостиницу. Става, взима обувките си в ръка и се доближава до брега, докато не се уверява, че морето е също така топличко, както и въздуха. А после повдига леко дългата си пола и пристъпя няколко крачки на юг, както правят възрастните жени. 2-3 метра по-нататък, покрита с гъсталак земя и препречва пътя. Хубава метафора, помисля си тя, докато се връща на север. Мислите й не се избистрят, не вижда изход. La está mandando ella, ¿verdad? Entzuten du oraindik parera heldu ez denean. Ez du bista altxatu beharrik nork hitz egin duen jakiteko. Amaren begiradarekin egiten du topo berriro, eta aho zabalik gelditzen da, arrainak uretatik kanpo bezala. Sé que la está mandando ella, dio neskak, eta elek buruaz adierazten du baietz. Miren, aditzen du goitik, dudarik gabe etxeko ataritik. Emakume ahots bat da, eta neskak atzer egiten du, lehorrera, zuaizken babesaren bila. Badoala esaten du neskak, garrasika berak ere. Gero, eleri begira esaten du bihar arratzaldeko 6etan han egongo dela, eta sasi artean sartzen da. Handik erantzuten dio eleri ezetz, ez duela euskera erabat ahaztu. Eta korrika egiten du gora, oraindik erabat ilundu ez den zeruan galdu arte. Irakurraldiaren ostean, Xabi Strubel emango diogu. Espero gustatzea. Izan da gauza nahiko improvisatuak. Baina, nola. Eta, bueno, ni uste dute itzultzaileek badauzkazutela zuen rekursoak eta trampak eta horako gauzak eta musikariek ere badauzkagu guriak. Eta orduan, letra bat egin behar duzunean, beti bilatzen dugu musikalidade bat edo hitzei buelta eman, ez?
etxaiarena. Ez nituen nire indarra ondo neurtu. Ez da ere etxaiarena. Eta orain bai, bat-batean sartu behar du. Punturik zailenean, orain bai, orain bai. Mila esker, urrengo reenkarnaziorako aurre ikusia ditudan gauzen artean, bat da abeslaria izango naizela. Oen badaukat zer kantatu urrengo reenkarnazioan. Mila esker. Bueno, iritsi gera guk prestatuta geneukan guztiaren amaierara. Eta horren bestez, eskerrak ematea bakarrik gelditzen zaigu. Eskerrak Donostia 2016-ri, eskerrak Etxepare Institutuari, eta, eiziren izenean, mintegian parte hartu duzuen guztioi. Idazleei, itzultzaileei, zuen guztion eskuzabaltasunagatik. Eta eskerrak baita ere gu entzutera etorri zareten guztioi. Nahi baldin baduzue, hemen kanpoan, uste dut, izango dela aukera bat, hitz aspertu bat izateko itzultzaileekin, eta beraz gonbidatzen zaituztegu gurekin zertxo bat gehiago gelditzera.
Mi esker.